Askotan nora ezean ibiltzen zen kaleetatik, bere bizitza aldatuko zuen zeozer aurkituko zuelakoan. Baina berak ezekien norbaitek aukeratu zuela. Dena aldatuko zuen momentu hori, jadanik bizitzen ari zela. Orduan ikusi zuen lehen aldiz. Edonorentzat, uneia hauteman ezina izango litzateke. Baina berarentzat ez. Lanera bidean zijoala, erreka hartzean ikusi zuen berriz. Galduta zirudien, baina aurrera jarraitzera baki zuen. Nordan ezkau, zein da bere izena, zein da bere lanbidea, eskonduta egongo alda, umeak alditu nordan ezkau. Galdetzen zion bere buruari behin eta berriz. Egunero, berarekin topo egiten hasi zen, gero eta sarriago. Joaten zen leku guztietan aurkitzen zuen. Hasiera batean, kasualitate sorta bat iruditu zitzaion. Orain ordea, larritzen hasia zen. Zergaitik jarraitzen nau? Zer nahi du nitaz? Nordan ezkau? Une oro, neskaren begiak sorbaldan sentitzen zituen. Laster, egoera honek ondorioak izan zituen bere eguneroko bizitzan. Neska hura ezen bere burutik joaten. Zer nahi du? Nor da? Zubian ikusi zuen. Neskaren begirada mehatzaileak ikaratu zuen hasiera batean. Baina seinale bat zela pentsatu eta neska jarraitzen hasi zen. Gogaituta zegoen. Erantzunak nahi zituen orain,